Mila bedeatzun tamabostez, maiatzaren 12ko. Egun hartantxe, selekzio bat, martxan jarri zen betiko. Bizkaia edo norte izenez, zergatik izan aito. Han osatu zen, selekzioa, eskualduna zen takito. Kataluniaren aurka lortu zen lehenbiziko garaipena. Madrilen aurka berdinketara iritsi ziren urena. Kapitaleko kazetarien aseraldi nabarmena. Etzen haitxarra, txarra izan da irabazten zekiena. Zuten teknikarrikan, ez omen zuten indarrik. Madrilen etzen, falta inondik gandor gabeko jarrik. Eskualdun haiek garraile ziren, parte hartuta bakarrik. Ta garaileak ez du izaten garaipenaren beharrik. Garaileak ez du izaten garaipenaren beharrik.